Bozketa 3 galdera dira. Lehenengo galdera zuzena da plaza eraberritzera goazenez oinezkoa bai edo ez erantzun behar da. Oinezkuntza jarriko nuke. Kotxeak kanpoa, Ez dakit. Oinezkuntzako, oinezkontzako. bai, Autoak kanpoa. hori kanpoa. Gero non aparkatu? Ez dakit. Aparkamentu handi hortxe da, zorea zuen parkine eta gaina doaini da. Osea, horren arazu ez da. Nik ipiniko nuke plaza ipintzezkotan adokine, garai baten ontzan bezala. Bigarrena, Azpeitiko plazak elementu zentral bat du, kioskoa, eta erantzun behar da, kioskorik gabe edo kioskorekin nahi dugun plaza. Zu kioskoa mantenduko zenuke? Ni bai, Nik kioskoa ez nuke genduko. Ez, azkenin da Azpeitiko simbolo bat ez nuke genduko. Kiosko alperrik hemen da, baina gauza politia da hori. beti hola zautu eta guztua izin zitek, ze handiek jaialdi handiek izin ditu gaur, eta oin naiz beste pegotzea, tipintzea be, zera beha igual amolda o. Kariñoa jartu. Bai, hori da. Eta hombre, zahartute dago, baina hori berritu behar bat eman eta gero hor dauden barku horiek eta mantentzie, jake alde zaharra da, zaharri txurie, toke moderno batekin, ipini leike, baina gozoie mantendu ez behintzat. Eta hirugarrena, hemen atzean ikusi dezakezunez, 3 proiektu aukeratu ditu, udalak, eta horietatik gustagarriena, bere antzera egiteko plaza, gustagarriena geruziko da, 2 galdera zuzen horien erantzunak. Lelena. Biharrena neuken jota baino, oin lehen hau bi omen da, eta ez dakit. Zate honez da tabernaientzat eta gerako zan plazie, hola dana gori jende. Terrazak jartzeko Hori da. Kiosko dune noski. Nik egin bentzen lo berritze egin, nik bar ikusten itxoan, han fondoko, zera, letxei, azokako goiko letxei partxe bezala, haure bai, beste gainontzin, bueno. Zer pixka romantikoa lagustatzen zaizu. Dano behitu pixke romantiku ez. Ikusten ari zarenez, jende asko ari da bozkatzen jadanik.